Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Bideo honetan esperimentoa ikusiko dugu. Ikusten dugunez, gizon batek bola bat aurpegian jartzen dau. Eta gero, bola hau askatzen dau. Baina, bola aurpegira iristen danean ez dion aurpegian jotzen. Baina hau zergatik gertatzen da. Hau, energia kontserbazioaren legeagatik gertatzen da. Goazen arbelera eta ikusiko dugu. Hemen, bideoan gertatutakoa ikusten dugu. Lehendabizi, ikusten dugunez bola, H altura bat dauko. Kasu honetan, energia potentziala, danok dakizuenez, mg bide altuera da. Beraz, kasu honetan, energia potentziala oso altua da, eta energia zinetikoa 0. Zergatik, abiadura hasieran 0 dalako. Baina, bola erortzen izten dugunean, bigarren egoera hau izaten dugu. Kasu honetan, abiadura maksimoa izango da, ja, justo bere vertikalean dagoenean, eta energia zinetikoa bere maksimoa. Eta energia zinetikoa nola kalkulatzen da? Bat zati bi, bider abiadura, bider gorputzaren masa. Kasu honetan, energia potentziala 0 da. Zergatik? Altuera hau 0 dalako. Bola jetxidanez, energia potentzial guztia, energia zinetikoa bihurtu da. Baina orduen, hemen dagoenean pertsona, bola ez dio, kasu honetan, aurpegian emuten, ze danok dakigunez, energiak betik pizka bat galtzen dau. Beraz, bola izten badugu denbora guztian dilimalanka, bere joera izango da erdian gelditzekoa. Beraz, hau izan dudana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.